Saio hau gure automozioko ikastetxeen artean bueno, kolaborazioa eta elkarlana hobetzeko, bai? Nahiko ikastetxe batzuen ikusten ari ikastetxe batzuen artean azkeneko urteetan badagoela nahiko interakzio eta nahiko ritmo bat ba bueno bai pizkat berrikuntzari begira eta gauza berriak eta proiektuak aurkezten dituzue beste batzuk ba bueno ba realitate ezberdinak daude ikastetxeetan eta gutxiago hori edo askotan da ohituragatik orduan saio honen helburua da azkeneko bi urtetan gutxienez ba egin ditugun gauzak eta egiten ari garen gauzak partekatu eta automozioa ere pizka bat nola egituratuta gauden teknikan eta nola egituratuta dagoen ikastetxeko proiektuak, pixkat ere ba, informazio hori zuekin partekatu eta koordinazioa hobetu. Saio honen helburua hori. Orduan egotena da partekatuko nire pantaila zuekin. Eta, bueno, azteko, aziko naiz, teknikako webgunetik, pixka bat kokatzen laguntzeko, eta, bueno, ba, nola... Hora, lehenengo teknikaren dara maia hasi nintzen kolaboratzaile bezala proiektuak aurkezten neka ikastetxean nengoenean, eta gaur egun bertan nago jornada kompletan automozioekin lotutako gaiak berrikuntza bultzatzen. Orduan, hemen teknikako webgunean sartzen zaretenean, ba, bueno, jartzen du. Guneak edo lan guneak, areaz, eta badakizuela, ba, teknikatik bultzatzen ari dela, ba, baita ere etasiko arloa, formakuntzan, eta gero, ba, teknologiak, internazionalizazioa, eta arlo ezberdina ditugu. Orduan, gu, automozioko arloa kokatzen geha, bueno, innovación tecnológica y sistemas inteligentes jartzen duen atalaren barruan, ba, dago kokatuta automozioa. Eta hor kikatzen bat dezute, ba, ikusiko dezute, ba, pixka bate berrikuntza sarea nola garatuta dagoen, ba, lanbide ziketa eta inguruko aktore guztiekin, eta baita ere, ba, pixka bat azalpena, zergatik bultzatzen diran berrikuntzak arlo batzutan eta zergatik ez horren beste arlo batzuk. Orduan hemen, nago pixkat berrikuntzaren egitura, antai honetan ikusten duzue, eta ikusten duzue hemen, bueno, berrikuntza garatzeko hiru gune daudela printzipala direnak ikastetxeetako proiektuak, horiek zuen proiektua dira, zuek aurkezten dituzuenak konbokatorietan, konbokatoria ezberdinetan. Gero, dago, beste gunea jartzen duela, areas de especialización, eta hube dira, teknikan lantzen diren proiektuak, o líneas de trabajo izango litzatekena, eta hor dago, automotive technologies nik kudeatzen duela proiektua, horren barruan, eta gero ikastetxe batzutan, zaudete, baita eren, entornos estrategikos tekagune. Eta entorno hauetan, bilatzen dena da, ikastetxea eta zuen inguruko batez ere PYME-ekin hartu emanak eta kolaborazioak. Batez ere PYME-aren kompetitibitatea eta berritu behar hori erantzuna emateko. Hiru linea horietan kokatzen dugu berrikuntza. Eta gaurko bilera joango da, eskara salduko dut, bai, teknikatikan nik lantzen dudana Automotive Technologies proiektu barruan, hor zertan ari garen, zure jakiteko. Eta gero, bigarren atala, azalduko ditugu proiektos de zentro. Proiektos de zentro jartzen du hemen, baina joaten baldin bazarete webgunearen atal ezberdinak aztertzen, hemen jartzen du proiektos ECP goian eskubian, teknikako webgunearen, eta jartzen du proiektos de biciconsejería. Hor kilkatzen badegu, azaltzen dira,
azkeneko bi hiru urtetan landu diren ikastetxeetan landu dituzuen proiektu guztien informazioa. Zein pertsona, kontaktuak, bideoak, azalpenak, zara, bueno, nik uste dut oso interesgarria dela ba, informazio hau, oda, jakiteko elkar beste ikastetxeetan ere, ba, bueno, zertan ari garen, eta ikastetxe horietan landu dena ere, ba, askotan ez baldin badekigu, ba, nor daukan eta oso baliagarri dela, ba, kasu askotan, ez? Beste ikastetxe ontzat ere. Bai? Horren, hasiko naiz lehenengo, esan dudan bezala, automozioko automotive technology barruan zertan ari gehan, batez ere, bi lan hildo dauzkagu, bat dala Euskalek proiektua, zuetako gehienok zaudetenak parte hartzen, ba, hau antolak, honen antolakuntza eta honen diseinua eta honek ematen duen guztia, ba, baita ere, hemen teknikatik garatzen dugu, Euskalek, eta gero beste orokorra, teknologia eta automozion, klikatzen da zure hor, ba, bueno, ahora, azalpen orokor bat dago sarrera bezala, baina batez ere, beko partean, ba, zeintzu lau linea bultzatzen ditugun gure arlo ontatik. Eta, bueno, ba, gauza berritzaileak aztertu, automozioan lantzen direnak, gero, ba, zurekin berritzailea diren gaiak zuekin partekatzeko, irakaslegoaren formakuntza, modu ezberdinetan, eta gero transferentzia, baita ere, zuzenean egiten dugu askotan, kasu askotan, zatik enpresak etorren zaizkigu eskatzen, ba, dauzkaten beharrei erantzuna emateko. Lan batzutan ematen dugu zuzenean teknikatik erantzuna, hemen gauden lantalde batetan, edo beste kasu batzutan, ba, ikastetxeetatik zuzenean, edo bideratzen dugu zuen ikastetxe batera, ba, segun zein den eskaria, ikerpesak egiten diguna. Eta gero dakagu lan bat ere, ba, bizkantzia, inguruan beste enpresak edo beste zentro teknologikoak edo beste diputazio eta barra, ze proiektutan dabiltzan, eta albaldi badegu, ba, bereiekin ere parte hartu eta lanbidezik eta dakagun potentziala ere, ba, ba, kanpora begira, beste proiektu batzutan, zartzea bultzatzen dugu edo vigilantzia hori, bai? Orduan, honekin lotuta, ba, bueno, duela gutxi egin gendu, abenduan bukaeran, teknikatik usan, car compound proiektuaren difusioa, eta saio hori dago grabatuta bideo batean, bai? Egin gendu saio hori, gonbidapen orokor bat, automozio ikastetxe guztietara, baina, bueno, fetxak ez zinean oso honak eta ikastetxe gutxi parte hartu zuen entzule bezala. Orduan da, karko, proiektu hori landu zen IOBekin batera, IOB eta teknikan artean, Sanbiatorek koordinatu zuen, hartu zuten ikastetxe gutxo batek. Kasu honetan izan zirela, Don Bosco, Txabaleta, Meka, Jurreta eta Sanbiator. Horrela, bueno, proiektu honen, proiektu hau, momentu honetan webgunean ez dago, baina zartzen bazarete teknikako YouTube kanalean, adibidez, hemen goian, ezkerrean akazue zare sozialen ikonoak, webgunearen ezkerreko aldean, YouTube, teknikako YouTube kanalean klikatzen badezute, ba, igota dauzkagu, ba, bideo ezberdinak, eta daude, ba, erreproduzio zerrenda ezberdinak. Eta bero, joaten mazarete, listas de reproduzion, ba, dauzkagu, dauzkagu ezberdinak, eta baina, ba, automozioan, ba, azkeneko urte honetan igo ditugun bideoa dauzkazue, bai? Horda, hemen, ber, lista de reproduzion, automozion, klikatzen badezute, badago bertan, azken nahi godena, dala, Carcompo proiektuaren difusioko bideoa, bai? Bideo hau, da, orduta hogeikoa, abenduaren grabatu bendunean, eta gonbidatuta zen duten guztiok, baina, ben komentatu da bezala, zaila zen guztiok ikusi alizatea. Baina, bai, iruditzen zait,
oso oso interesgarria denok ikustea bideo hau alba dezue partekatu aldi berean mintegiko partai guztiekin edo partekatu mintegiko partai guztiekin zerren eta ba proiektu honetan dago bai proiektua nola garatu zen eta gero baita ere azalpen teknikoak proiektuan landu ziren gai edo berrikuntza teknologikoen azalpenak, bai? Landu zen teknologia bakoitzaren ikastetxe bakoitzak azaltzen du, bai? Orduan, ba bueno, oso ikusten dela baita zuen kasuan mintegi buru bezala obligatorio ikustea bideo hau. Batez ere jakiteko zein ikastetxe zertan arituan eta bilatzen genuen proiektu honetan, esan batez ere tailerren kompetitibitatea hobetu, gure ikastetxeen kompetitibitatea hobetu eta gero ba difusioa eta edapena, ba hau jakin dezaten beste ikastetxeek ere eta jakin dezaten baita ere inguruko beste tailer txikiek, ba bueno, ba zertan ari garen eta zerrekin lagundu aldi egun Lanbide Heziketako ikastetxeetatik. Batez ere landu ziren proiektuak, bueno, landu ziren teknologiak car compon izena dator, ba bueno, hor egin zen reparaciones avanzadas en torno a la economía circular, bai? IOBek konbokatoria baduka eta hor IOBek lagundu zigon proiektu hau ere bizkat aurkezpenari begira eta nola landu enpresakin eta kontaktuan jartzen eta landu ziren izan bueno, reparaciones avanzadas deitzen geniona eta ba adibidez Don Bosco egon zen lantzen nuevos materiales, utilización de materiales se prozesu dauden horien konponketara begira, bai? Eta saltzen du bertan landu zuen irakasteak bideoan barruan ikusiko duzute, ba nola ze zaitasun eta hor, izan batez ere izan zen aluminioaren konponketa prozesua, edo izan zen Don Boscoren kasuak. Landu zuen hori enpresekin batera eta hor dokumentazio badago, oso interesgarria, ba guztiontzat erabilgarri, Gero Aretxabaletan ere ba fiskat pastru gaiarekin lotuta diagnosia eta reprogramazioa lantzen egon ziren eta guzti hori ere ba landu, dokumentatuta eta landuta dago bideoan bertan azaltzen du Andonik, gure artean bertan dago, bileran, ba nola garatu zuten prozesu hori. Prozesu guzti hauek izan ziren enpresekin, feedbackarekin eta enpresakin batera eta enpresei aurkeztu zitzaizken konponketa bakoitzaren emaitzak. Orduan bat izan zen hori. Reparación aluminio, reprogramación a través de pass-thru, pass-thru dala azken baten sartzea gure ikastetxeko diagnosi makina batekin, fabrikantearen programarekin eta fabrikanteak eskuragarri jartzen dizkigun erraminta guztiekin. Esango baina, konzesionario ofizial beza. Osa, oso prozesu interesgarria da eta hau ere bultzatu nahi dugu hemen arlotik, ba, ikastetxe guztiak ere erabil dezazuen. Batzuk erabiltzen basaltegia eta bueno, lagundu pastrun erabilera ikastetxe guztiok zabaldu dagin. Bai? Gero egon zen Sanbiator ere lantzen batez ere landu zuen reparabilidad de los faros LED, bai? Eta bueno, ba hor ere ba eta guztiz dokumentatuta eta prozesu ezberdinak eta zein aukera dauden faro hauek konpontzeko nola dokumentatuta dago eta azaltzen da bideoan baita ere nola landu zen. Eta baita ere Iurreta, ba, plastiko berriek ba, konponketa aukerak eta azterketa bat egin zuen eta datuak ematen dizkigute baita ere ba, bueno, konponketa hori begira. Orduan, bueno, egokiena da, bideo hori, nik azaltzen egon beharrean, ba, zuek bizionea dut egin bideo honena eta partekatu mesedez zuen mintegietan. Bai? Gero, bueno, Euskelek da pasako naz orain, Euskelek webgunea dakagu,
Espresuki, ba, ikusten dezuten nire pagina ondo, ezta? Ikusten dut. Bai. Bueno. Bai, bai, ikusten da bai. Eta Euskeleke, ba, Euskeleken, ba, bueno, ari gara, momentu honetan, gaztelera dago bakarrik, webune hau, baina, bueno, prozesioan gaude euskeratzeko, eta laster egongo da gazteleraz euskeraz eta ingeleraz baita. Bai? Momentu honetan, dagoen informazio guztia gazteleraz da. Hemen, bueno, dakagu, bueno, azalpena, gehiendoak ezagutzen duzu txapelketa, nire horretan nola antolatzen dan. Aurten, lanean gaude Bilboko udaletxearekin eta bueno, COVID asuntoak behintzat ba, ez bada okertzen, ba, gure asmoa da maiatzaren bukaeran, edo ekainaren hasieran Bilbon ba, txapelketa hau proba dinamikoak, Bilbon guen jeinaren inguruan izango da. Udaletxeakien ja eskorik ez du, eta bueno, bileretan gabitza beraiekin txapelketan izateko. Eta alde batetik, ba, bueno, txapelketa honek nire aurten sartu dugun aldaketa da, eskat, araudia, hamen dakizu dokumentazioan teknikara joaten bazarete, ba, bueno, bertatik handezkarratu daiteke araudia, eta baita, ba, bueno, pixka bat, egutegia, jarkatze ditugun erronkak, informazio guzti hori. Honez gain, hemen ez dago zintzilikatuta, baina parte hartzen duzuen ikastetxe guztio, dakazue dokumentazio ja informazio tekniko detaiatuagoa, ba, adibidez, ba, nola egin behar den kableatu guztia, bueno, eman beharreko pausu guztia, ze kontu eki behar diren, bai? Eta horten, nola, alde honekin lotuta, urtero egiten dugu Euskeleken formakuntza bat, eta izaten da normalean abenduan, parte hartzen dezuten ikastetxe guztiontzat, aurten, ba, egoera honegatik, formakuntza hau izan da online formatuan, de hecho, hemen webunearen joaten bagara lehenengoko pagina nagusira, bertan hemen dago webinar saioa eta webinar honetan dago, bueno, ze koiz osoko jardunaldi bat izan zen, bai? Koiz osoko jardunaldi honetan ba, dokumentatu dugu bideotan baita, eta dago hemen ikatzen badugu zuzenean lotura ba Teknikako YouTubeko kanalera berriro. Eta bertan ikusi dezakezue jarri ditugun, bueno, egin genuen webinar horren bideo guztiak zintzilikatuta daude. Bai? Hauek komentatu nahi duz, zati batzuk, benetan interesgarria dira, zuen eguneroko erabilerarako, Euskeleken egon edo ez. Bai? Batez ere, bueno, hemen ikusi duzue programa izan zela, bueno, ba, bueno, azalpen aurokorra, zatik gane, webinar honetan aurten konetatu ziren 40 bat ikastetxe estatu mailatik, ba, beste komunitate batzutako baita, interesa erakutsi dute, eta, de hecho, aurten parte hartuko dute 4 bat ikastetxe ez direnak Euskal Herrikoak, Aragon, Kantabria, eta beste Valencia edo, ba, ez daizkik orain buruz, baina, bueno, kanpotik ere badatoz. Eta, bueno, webinar honetan egon zean, bastanteko parte hartzea beste lurralde batzutatik. Hor dago, sarrera eta saldu zen, eta gero hor dago itzaldi batzuk, bueno, politalienera interesgarriak, adibidez, bat izan zan, ba, gonbidatu genituen formula batean iritsi diren, ba, lanbide heziketatik pasatako ikasle batzuk, eta beraien esperientzia kontatzen digute, eta hemen, ba, adibidez, hemen, bueno, ordena jartzen du la kronologikoa, ordan 0-1, 0-2 jardunaldiarekin lotuta kronologikoki.
Eta batez ere interesgarria dira, ba, oso txarla polita egin zuen Vicente Calderón, de la FP a la Fórmula 1 jartzen du, bera orain Fórmula batea iritsi da, lanbide heziketan hasi zen, Ibizako gazte bada, gero Euskal Herriko lanbide heziketatik pasa zen, gero Molaun kompetizioa egin zuen, eta bueno, bere esperientzia kontatzen du, baina bueno, egia esan, motivazio aldetik ikasleantzat polita da, ez Fórmula batera iritsi zelako ikasle hau, baina batez ere, ba, bueno, jartzen duen pasioagatik eta nola saltzen duen pixka bat, azken batean, bueno, ba, lana eta esfortzuarekin, ba, nola lortu daiteken ba, iaia nahi deguna, ez? Eta bera oso eredu polita iruditen zaigu, ba, azken batean ikasleak ere ikusi dezaten, ba, lanakin eta esfortzuarekin, iaia ba, nahi den toki eritsi gaitezkela. Eta ez da formula batera iristen delako, bueno, kasu honetan, ba, hori ba, brillantea izan daiteke, oso kasu gutxi izango dira, baina bai da, motivazio aldetik, ikasle motivazioa bultatzeko oso txarla interesgarria iruditu, iruditzen zaigu, vamos, iruditzen zaigu. Eta ez gen, ezen gauza bat pixka, benetan, ba, gonbidatzea dizuet, adibidez, bideo hau ikasle jartzeko oso egokia iruditzen zaidalako. Ez formula batera iritsi dalako, batez ere, hori, ikaslean motivatzeko azaltzen duen modu batik. Eta gainera bera gaztea izanik, hogeita urte gutxi ditu orain dikan, eta ikasleen aldik gertu dagoelako. Azkotan guk irakasleok ikasle bati esan aldioguna, azkotan pixkat empatia edo gertutasun gutxio dakagua. Adina bati bakarrik eta kasu honetan berak azaltzeko modu batik, ikaslearen uste, ikasle askori oso baliagarra izan daitekela. Eta gero jakin dezazuen baita, Euskalekiko programa honetan, nik egin nuen beste txarla bat ordu bete ingurukoa, eta bertan azaldu nuen, ibilgailu hibrido eta elektrikoen teknologia gaur egun, zer teknologia ari diren pixka bat dutzatzen, eta hau ere ez da oso gaineti da, porque bideoa oso motza da, baina, bueno, zuen artean irakasleak ari direnak ematen, hibridos elektrikos, baliagarria izan daiteke, bertan erabili nuen materiala da guk, lanbide heziketan ja, azkeneko urteetan, jungarena erosten, eta, adibidez, bueno, batzuk ja partekatuta daude gure teknikako webgunean, cesión de recursos atalean, adibidez, bueno, Toyota aspalditik erabiltzen duzue ikastetxeetan, eta nahi deguna da, cesión de recursos atal dago ere, horrein aurten gurtean, gauza gehiago sartzeko bidea dakago. Baina, bueno, urduan hemen, bideo honetan jartzen duena, pues, teknologia desimplementadas en los vehículos híbridos y eléctricos actuales, ba, interesgarria baita ere, zuen ikas partekatu, mesedez, zuen iraka. Ikasleekin, pixan, bai? Eta, bueno, bertan, argazkia, eta erabiltzen ditugu argazki realak azkeneko formakuntzetan eta egin ditugunak eta motza izan arren ere baliagarria iruditzen zait modu azkar batean jakiteko un poco el estado del arte de los híbridos eléctricos gaur egun eta gero badaki ja ikastetxe desente zaudetela erronka emekiakin zartuta baita. Eta, bueno, gero hemen egon ziren beste bi saio, pixka bat izan zela Alterity enpresako Javier Pein egin zuena, bueno, karakteristikas de la instalación eléctrica, de tren de potencia, del vehículo eléctrico, de Euskalek, bai? Eta beste ere bai oso teknikoa, diseño de un vehículo de competición. Bueno, bideo bekere interesgarria dira, egon edo ez egon Euskaleken. Euskaleken daudenak, seguraski ja, badu kasu de material dago. Baina beste kasu batzutan, ikastetxe batzutek esaldete Euskaleken. Baina, adibidez, erronka bezala, oso interesgarria iruditzen zait, bideo honetan azaltzen den ibilgailu elektriko baten instalazio elektrikoa nola egin. Ze kontu eduki behar diren, eskema elektriko guztia, osagaiak, seguridadeak inlotuta, konexioan nola egin behar diren, bideoan, bueno, dago pixka gainetik azalduta,
Baina, gero, honen atzetikan dago, daukaguna da baita dokumentazio asko, instalazio elektriko guzti nola garatu behar den. Eta gaur egun, iruditzen zait, oso lagungarria, ikastetxeetan lantzen dugunean, elektrizia basika asignatura dibidez, gabitza lantzen motorea, gabitza lantzen bateria, gabitza lantzen alternador eta arranke sistema, beste modu bat, olako instalazio ikastetxe gehienotan, dakazue euskalekikoa, eta osagaiak, bateria, motorra, eta horiek euskalekin daudena dauzkate, baina instalazio egitea, da, osagai elektrikoak erostea, konektora, kableado, eta instalazio hori baliatu alizatea, olako ekipo batean, bai duditzen zaite oso praktika polita, eta erronka formatuan jartzeko oso egokia. Zeratik, azken batean, baliatu indarra gero instalazio hori. Binaka, irunaka, taldeka, material hori hor dago, oso dokumentatuta dago, eta trebesia garatzeko ikasleen garazia, konektorak egiten, konexioak egiten, oso ideia polita irutzen zaigu. Esan dut bezala, euskalekin egon edo ez. Eta, besterik gabe, pizkat euskalekin lotutako gaia. Azken puntu bat, apuntatu da euskalekin. Formakuntzan sartu nahi gendun, baina azkenean ez gendun sartu, zergatik lantzen ari garen gai hau bat paraleloan honekin da ari gara euskalekiko kotxe demo, kotxe zero demo bat garatu dugu, bai? Edo zeinek erabili edizan baita ere, bere kotxeari begira ideak hartzeko, edo lantzeko, edo zein sistema kotxekoak, bai? Egin duguna da kotxe demo hori fizikoki ja badaukagu, alazter gure idea da baita ere, zesion da rekursos jartzea, edo zeinek nahi baldin badu, kotxea begiratzeko, edo ideak hartzeko, edo lan adalakoa, bai? Zatik, gaina kotxeak, lehen komentetu duan bezala, instalazio elektrikoko informazio guztia, azkenean ekipo didaktiko bat bezala ikusten dugulako. Eta horrekin plan, landu dugu enpresa virtual, ekipoz virtualez, ekipo virtuala dituen enpresa batekin, kotxea guztia egin duguna da, eskaneatuta, eta daukagu irude modeloa kotxea. Eta aztertzen ari gara momentu honetan, virtualki, kotxearen erabilera ikastetxeetan. Horda, hau pixkat informazio modura, urrengo egunetan agian zuekin harrematen jarriko naiz, ea nor dauzkazuen, bada dauzkazuen ikastetxeetan virtualeko hardwareak, antiefoak edo mandoak norbaite baldin baditu, ezkiten, azken nian da pixka bat beste ikasteko modu bat, azkenean norbaitek dauka aukera kotxe bat fizikoki auki gabe ikastetxean, software baten bitartez, pieza guztiak eta puntu kritiko guztiak aztertzeko. Edo, generia inbertsa ditzen zailuna, edo beste ikasteko modu bezala interesgarria ikusten dugu. Batez ere, azkartzen duelako fizikoki gauzak auki gabe, azkartasun hori. Eta gainetik, software honek aukera emango digu, aldi berean ikastetxe ezberdinak sartzeko gune espazio berdinean. Hau da, zuen artean, ikastetxe ezberdinen artean, bakoitza fizikoki zuen ikastetxean zaudete, baina aldi berean a tiempo real, audioarekin, ongaitere baten, karakteristikak despiezatzen jun eta aztertzen, direzioa, aztertzen seguridadeko puntuak edo aztertzen instalazio elektrikoa. Orduan, horrekin ere prubak egin nahi ditugu, baina horren dikan gaude, pixka bat, versión inicial. Baina, gai honekin jarriko nahiz, euskalekin zaudeten, batez ere, euskalekin zaudeten ikastetxeekin kontaktu bat.
Bueno, orduan hori, Euskalek eta karkonpon, pixka bat, hori automotizamen teknikatikan lantzen ditugunak. Eta baita ere lantzen ditugu formakuntza bereziak eskatzen dizkigute zuzenean enpresak, edo diputazioa, edo kamaras de komerzio, edo AIC, azkeneko urteetan ari zaizkigu eskariak egiten, eta bueno, lanbidezika etortzen ari baldin, urbiltzen ari baldin badira, ba, AIC, edo EBE, edo kamaras de komerzio, ba, ibilgailu elektrikoen inguruan formakuntza behar dutelako, ba, seinale hona da, ba, gutxinaka, ari gara, ba, saiatzen ekipamentuak eta formatuta egoten, baina, bueno, ez duna balio da, ba, ikastetxe gutxi batzuk, baizik eta benetan importantean da, ba, guztiok, ba, informazio partekatzea. Honekin lotuta, ibilgailu elektrikoen formakuntzarekin edo dokumentazioekin lotuta, ni joan naiz azkeneko, bueno, urte hontan edo denboraldi hontan dokumentazio bat sortzen, bueno, errekopilatzen, sortu baino gehiago. Orduan, egingo dudana da, daukadan dokumentazioa zuekin partekatuko dut. Bete garaian, Forteko kursoak egiten genuen bezala, bai? Azkeneko urteetan Forteko geldituta dago, COVID asunto negatik, baina, bueno, nire asmoa da bintzat, elektrifikazioan inguruan ere, ba, informazio zuekin partekatzea. Hor, baita ere, Euskalekeko formakuntzan, azaltzen dudan nik, nun dagoen informazioa, informazio iturri bezala, ere, ba, bideoan bertan azaltzen ditut. Orduan, badaude informazio iturri ofizialak, adibidez, para la desconexión de la alta tensión de los vehículos híbridos y eléctricos, ba, bueno, hor daude iturri ofizialak doainiko asko. Eta, bueno, informazio hori ere bideo hortan azaltzen dut, nun topatu dezakezuen. Baina, bueno, horretaz aparte, nik partekatuko duzuekin baita ere, horrekin lotuta, ba, nik jasota daukaten drive-en daukaten informazioa. Bai? Eta azkenik, ba, bueno, bizat egiten dugu baita kudeak eta cesión de recursos, eta bueno, hor lehen komentatu dan bezala, ba, cesión de recursos batzuk erabiltzen dezue, baina baita ere animatu nahi zaituztet, erabiltzen ez da zertuenak ere, ba, erabiltzea horrak hau bat, webunean, teknikako webunean, zartzen garenean, jartzen duen rekursoak, cesión de recursos. Eta hor batez ere automozioekin lotuta, bueno, daude hiru ekipo. Hemen, bueno, daude, bada da, entrenador de vehículos híbridos. Hemen, garatu genuna bere garaian proiektu batean. Eta, bueno, entrenador hau eskatu dezakezu. Ikastetxe, esango nuke, guztio dakazuela ekipo hau. Eta, bueno, ekipo hau ere askotan badakit, me consta. Eta, kasu dela ikastetxietan, baina igual dagoela hor, balda baten, edo... Eta honekin dagoen dokumentazio guztia, informazio pila badago, ibilgailu hibrido eta elektrikoena. Baina, norbaitek ez baldin baduka, jakin, eskatu dezakezuela baita ere, webgunetik, temporalki, ba, temporal baten erabiltzeko. Horrekin lotuta dago baita ere, ibilgailu bat, ja batzuk eskatzen dezuten, noizean behin, baina beste ikastetxe batzutatik ez diguzu eskatzen. Ez dakidan, bueno, askotan, bueno, honen eraman eta ekarri, ba, koste batzu ditu, baina, bueno, barrotatzen ibiltzen da ikastetxetatik. Momentu honetan, jurretan dago, azkeneko, Josebak erabili duzu hor, langilete kurso bat emateko. Eta honen informazio pila badakagu, eta orain arte eskatu ez diguzuenok, behar baldin badezue, animatu eskatzera, eta lagunduko dizugu dokumentazioakin, eta beharrezko guztiekin. Eta gero, dago beste agian ez dute igo, baina dago, Simprai, ekipo interesgarria da, bar da simulador, pinturako simulagailua. Eta nahiko
nahiko lortuta dago como acelerador de aprendizaje del proceso de pintura. Orduan, bueno, hau ere ikastetxe batzutatik, ba, zute, baina, bueno, gutxienez jakin, arren dagoela, ekipo oso garestia da, programateko, ba, aurretik, ba, erabiliko duen pertsona, ba, otorri behar da teknikara, eta arratzalde edo, bizkata saldu behar diogu ekipoa nola funtzionatzen duen, transporterako nola enbalatu, eta ba, ekipoa bizka sensiblea da, baina ikastetxeak erabiltzen duten ikastetxeak ba oso gustora daude. Zatik, modu azkar baten, bueno, ba, teknika lantzeko, de barrido de pintura, distantzia, bera, bueno, entrenamentu ona da, eta dugu pintura gastatzen, edo denbora oso, oso, murri, oso azkarra da, zatik, da, eliminar archivo eta ez da pieza osoa garbitu behar. Evidentemente, gero ikasleak pintatu behar dute, baina aurretik pintatu ondoren, entrenatuta baldin badaude, baina, bueno, badakigu, ba, askoz, hobeto moldatzen direla, gero, benetan pistola hartzen duten momentuan benetakoa, ba, honekin arituta gero, ba, askoz ere hobeto aritzen dira. Hori ere, komentatu nahi nuen. Eta gero, asmoa dakagu orain gabiltza material bat prestatzen ere, ba, hemen gauza gehiago jartzeko. Erosita da BMW elektriko baten motorra, elektronika, eta, bueno, kabaiete baten prestatzen ari gara, eta bueno, prest dakagunean jarriko dugu baita ere cesión de recursos. Erosi dugu baita ere Nissan Leaf bat, elektrikoa, desguace baten bitartez, eta nire asmoa da hori ere jartzea cesión de recursos. Eta ari gala baita ere ekarri eta daukagu ja baita ere, duela urte bat eta jungara fiska prestatzen, motor gasolina bat, EcoBoost, hiru zilindroko motor bat. Sistema auxiliarrak bertan daude, baina motora ez dago martxan. Motor bat sobre kabailete, para montaje, desmontaje, bere manualarekin. Urban, hau ere igoko dugu, eta norbete, ba, bueno, azken batean ikasleekin motoreak desmontatzen dituzu guztiok, baina gutxitan dakagu motor moderno bat desmontatzeko aukera. Orduan, ba, bueno, hau ere, ahalik eta azkaren jarriko dugu zintzilikatuta. Eta gero bat, cesión de recursos begira, pastru ekipo bat. Pastruko ekipo bere portatil eta bere Llanos y máquina de Kim. La licencia Kim Marchan, Lau y dos marca de Kim. Orduan, equipo ahora de Marchan Harry, ya proceso en Gaudé. Las que ni anda, portátil BAT, eta Lau y dos marca, Llanos y Co, hardware BAT Kim. Eta Lau y dos marca, oye, y Sengo Lice Besela, como concesionario oficial de BMW, como concesionario oficial de Toyota, concesionario oficial de. Grupo PSA eta beste baita SEAT eta Grupo Volkswagen. Orduan, ekipo bakar batean nahi dugu hori guzti hori martxan jarri eta gero, ba, horren erabilera bultzatu zuen artean batzutan ja badaukazue, da, ba, zuek bako ekipo bat martxan jartzea, orduan, ikastetxe ikastetxe bakoitzean, zuek erabaki batko zen dute, zein markakin edo marka bat, bi edo hiru, honek kosto ekonomiko batzu ditu, lizentziak eta bar, baina, bueno, ez dira, temporalki, badaude nahiko formula esain garestiak. Orduan, bueno, ekipo bat martxan jartzen dugunean, gure asmoa da baita ere, cesión de recursos jarri, zuek ikusteko nolako ekipoa dan, eta animatzen juteko honen erabilera. Honek ematen diguna da, batez ere da, informazio iturri oso ona, pastru bitartez lan egiteak, zergatik, zahartu gara, edozein kotxen informazioa, txasin zemakiaren bitartez, eta irakaslegoaren autoformakuntzarako oso erreinta, egoki egusten dugu eta egunean egoteko oso modu azkar. Hau erabili dugu, proiektu ezberdinetan, eta edo kurso berezi bat eskatzen digutenean informazioa deskargatzeko.
dakago informazioa konzesionario ofizial batek daukan berdina, Orduan, ba nik uste denok animatu beharko ginela holako formulak eta formatu honetan lan egiten, ikastetxe guztietan. Gainera, batez ere, egoan formakuntzara begira bakarrik, ikasleak ere erabiltzen joatea diagnostiko ekipo hauetan, zergatik gero lan mundura doazenean, ekipo hauetan ibiliko dira, segun ze markatan daude, eta ba, eta multimarkak ere, baina taller batzutan ere, hasi dira horrela lan egiten. Multimarke, taller multimarketan normalean ez dute nahi bost o sei marka lizentziak ordaindu. Baina beti dago taller bat edo beste, ba, bueno, espezializatzen dela, ba, grupo Volkswagen o markaren batean, ba, bueno, hori da bere, bere balore erantzia eskaintzeko aukera. Hori ere, ba, ari gara lantzen, ba, gure inguruko tailerrak ere, ba, egunean jartzen laguntzeko. Hori da pixka bat, gure ikastetxe bezala, ere, automozio ikastetxe bezala, ba, arduratu behar gaitun gai bat, eta beraiekin batera joan behar garena, ba, gai hauek laguntzen laguntzeko. Baina, gai hauetan laguntzeko, gu lehenengo ikastetxean ere, ba, pixka jantzita, eta eki bat ditugu ekipoak ere eguneratuta. Hora, zentzu honetan, bide, ba, gau dokumentazio asko eta esan dizuen bezala, osorik prestauki, ba, bueno, ez, momentuz ez daukanak, ba, aukera fiskate trasteatzen da probak egiteko aukera izan dezazuen. Vale. Eta ja, bueno, bukatzen jungo naiz, lehenengo atala, bueno, automotive atala, teknikatik bideratzen dugun gaien atu erdinen artean, bueno, igo berriak hau baita ere, Play Store, APP plataformara, bertan jartzen bada egu, Play Store, bueno, hemen, APP bat, dakagu, bueno, geneukan garatuta APP aplikazio bat, Toyotaren deskonexioa laguntzeko, eta orain eguneratu indegu aplikazio hau, eta aplikazio honek oindeuzka kargatuta modelo gehiago. Eta bertan dagoen informazioa da, eta sekurik irazten bat ez dute, egun da horretan, dakazue, ezkengo zaitzua aplikazioa. Aplikazioa mobiletan funtzionatzen du, edozein irakaslek, edozein ikasle, edo baita ere tailerrentzako oso baliagarria izan daiteke, zati bertan dagoena da protokolos de desconexión de alta tensión de vehículos híbridos y eléctricos. Bai? Bueno, hemen azaltzen du pixka bat, zein informazio mota dagoen, eta horrela, bueno, aplikazio bat da, hemen lan du deguna pixka bat kanpoko enpresa batean lagundu digu, eta gu jungela pixka bat informazioa pasatzen eskuragarri aukitzeko informazio hau. Hau ere, ja, azken bertzioa igo berri dago, eta gure asmoa da, eguneratzen jarraitu aplikazio hau, balik eta modelo gehien egoteko eskuragarri. Horrein bertan, dauden modeloak, ez daude guztiak, azkeneko bi urtean, fabrikante guztia, modelo pila bat eskaintzen ari dira, gehien saldu diren modeloak informazioa badago. Renault Zoe, Toyota, Tesla ere jarri dugu. Nola egin deskonexioa alta tensioarena modelo hauetan. Praktika interesgarri izan daiteke ere ikasleekin, hibrido eta elektrikoa lantzen ari garenean, lehenengo beti hasi behar gara azalpenak ematen seguridadekoak. Orduan, jakin zazue eskuragarri daukazuela informazio hau baita ere. Eta ja, bukatzeko, komentatu dizuen bezala,
ikastetxetan landu dituzuen proiektuen informazioa nun dagoen azalduko dizuet. Orain arte ikusi duguna da, bizka bat lantzen duguna teknikako arlotik, automotive technologies euskalekin batera lantzen ari garen lan hildoak, komentatu ditugu guzti hauek, konpon eta zesion de recursos eserako materialak eta dokumentazio teknikoa, eta guzti hau. Eta gero daude proiektos de zen, zuek ikastetxeetan landu dituzuenak. Horregatik, proiektos de bizio konsejeria zakatzen badezute, azalduko zaizkizue, buskadore bat. Gure kasuan, bueno, hemen, por defecto, azaltzen dira 60 proiektu, proiektu ezberdinak. Askotan oso interesgarria izan daiteke beste espezialitate batuta landu diren proiektuak ere ikustea. Berrikuntza arlo askotan aplikatzen ari da, eta guri zuzenean automozikoa interesatzen zaizkigu, baina beste arloak ere ikustea zertan ari diren, baliogarri da baita ere, formazio iturri bezala, eta gero baita ere, askotan, ideak hartzen ditugu lako baita ere, proiektu igual berri bat aurkezterako orduan, adibidez. Habe jarri duenei buskeda por familia, jarri transporte y mantenimiento de vehículos, eta bertan, daukagu informazioa, aurtengo ikasturtean martxan dauden proiektuak, eta baita ere, aurreko ikasturtean landu ziren proiektuak. Orduan, batzuk daude martxan lantzen, eta beste batzuk bukatuta. Beheraino joaten bada gara, hemen ikusten ditugu adibide batzuk, hauek bukatuta daude, dekoak, normalen jartzen du, 19-20 ikasturtea jartzen duenak, ja bukatuta daude. Eta, hemen komentatu ditzakegu batzuk, hau adibidez Pasaiako hortze proiektua, hau da, proiektua zitek, proiektu oso potentea, eta, hemen dakaguna da, lanbide ziketako ikastetxe batean, Pasaiako lanbide ziketako eskola maritik mago peskerako ikastetxean, barko bat hibridatuta guztiz. Eta hemen egon dira enpresak, konsortzio enpresa potente bat, eta guk aukidegun zuertea da, lanbide ziketako ikastetxeko bateko itxasontzia aukeratu dutela transformazio hori egiteko. Diesel barko, 24 metro eslorako barko bat, hibrido serie baten bihurtu dute. Infetean izan damen proiektu honen liderra, eta gero Euskal Herriko enpresak hartu dute parte, makina elektrikoak, elektronika potentzia, eta barko hau erabilgarri dago, eta aurtengo eta ikustera juteko ere, ez dago inolako arazorik norbaitek interesa elkiko balu, barko hau bisitatzeko. Eta gero, beste proiektu batzuk, Ionic proiektua ere, hau adibidez landuta zuen batez, Don Bosco ikastetxeak, klikatzerakoan proiektuan, daukazue baita ere, zein ikastetxeak hartu zuten parte, proiektu honetan. Proiektu honetan gertatu zen, COVID-a garrapatu zuela, pizkat erditik, eta bukaera, gauza batzuk gertatu ziren, baina, azalten du zertan aritu ziren, eta zein ikastetxeak hartu zuten parte, Don Bosco, Tartanga, Egibide eta Aretxabaleta. Normalean baita ere bideo bat azaltzen duena, zer lortu den hemen, zein enpresarekin, eta zertan planteatu duena. Normalean bukatuta dauzkagun dauden proiektuetan, aukiko duzu egual bideo bat azaltzen proiektua. Eta bukatu gabe daudenak, evidentemente, borrendik, kasu batzutan badago bideoren bat, baina normalean, bideo informazio difusioari begira, proiektua bukatzen denean egiten da. Orduan, proiektu hau Ionika, edo zeinek Ionik baten informazioa behar baldin badu, jakin, Don Boscon eta beste Egibideekin batera eta Tartanga eta Aretxabaletakin batera landu zutela proiektu hau. Honen informazioa ere, dezente dakagu. Baita erabili zen, bere garaian, honen informazioa lortzeko pastru plataforma bitartez, alta eman, marka honetan, eta dokumentazioa, nire baina beto azaldu dezake Mikelek,
Nik ere bilera honetan dago, baina, bueno, kasu honetan nik emango dituen azalpenekin nahikoa da, denboraz, ja, justu gabiltzalako. Bai, bertan dakazu kontaktuak eta dena. Eta aurten lantze, bueno, beste proiektu batzuk, baita ere, esperientzia de mobilidad urbana sostenible, hau, proiektu honetan, esan egon automozioko ikastetxerik, baina esan, energia eta elektrizitateko ikastetxeak, nun planteatu zuten Tolosako ikastetxean, parkinean, laka solar batzuk, diseinua, soporten eta guztien zuten, eta gero patinete eta bizikleta elektrikoentzako parking bate garatu zuten, ba, ikastetxeko irakaslego eta ikaslegoen mugikortasunari eredugarri bezala. Udan, bueno, norbaitek planteatzen ari baldin, olako aktibitate egitea bere ikastetxean, ba, jakin ikastetxe batzutan ja egina dagoela, eta informazio pila bat ja badagola, eta bueno, beste ikastetxe batzutan ere ari direla holako gauzak planteatzen. Eta automozioak izu zenean lotuta, ba, bueno, generak gaur egun lantzen, bat da long life batteries, ari, hemen, daude, San Viator, Don Bosco, eta Usurbil, eta hemen planteatzen ari dena da, bueno, ba, azkenean, pixka lotuta, ba, ekonomia zirkularekin Europak markatzen ari den araudia, azkenean da, bueno, como alargar la vida de las baterías, ez? Eta, bueno, horra ari diren lanean, ba, bueno, bi batez ere, bi lan hildo daude, bat, erakutsi, bateria konpontzen, hori da, aukera bat, horra askotan, zelda bakar bat edo, ez. Eta gero beste lan hildo bat, da, jan, bale, ba, ja, kotxean ezin bada erabili, bak, ja, degradatuta daude zelda gehienak, ba, segunda bida en estacionario. Eta hor, ba, da, proiektu bat, familia ezberdinen artean, automoziokoak, eta baita ere, energiakoak, ba, integrazio ikusteko, ba, adibidez, ba, hori, ba, Prius baten bateria, estacionarion, froak egiteko, ba, kotxean, ja, ez du lako balio, horlako planteamentuak. Momentu honetan, ba, garatzen dago. Beste proiektu bat, ere, ari dena lantzen Don Bosco eta Mekan artean da, preparazion de karrozerias híbridas, azkenean da, ba, ze esperientzia hartu, formatzeko gure inguruko karrozeriak eta gure ikaslegoak, ba, orain karrozeriaetan erabiltzen ari den material berriak nola kudeatu behar ditugun, ze herramienta behar diran, ze soldadura prozesu, hor, daude, altzairu ezberdinak, aluminioa gero eta gehiago, kompositeak, guzti horrekin lotuta, ari dira dokumentazioa prestatzen eta lantzen. Jakintza zue, baina, kasu honetan, ari dira Don Bosco eta Meka, kasuak, baina, ongo da dokumentazioa prest. Eta beste bat ere, nahiko berritzaia, hau da ikastetxe San Viator eta Somorrostron artean, ari dira, bueno, froak egiten, con cargas de inducción eta sistemas de comunicación. Hemen daude baita ere, informatika eta komunikazioko bi gauzak ari dira lantzen. Hemen ere, informazio gisa, jakinean egon zaitezen guztiok. Eta besterik, gabe, nirik, bueno, denbora pasatu naiz. Txiko dute partekatzea pantaila zuekin. Eta horrein, ba, duniko, norbaitek zalantzarik edo aldima dakazue, ba, galdetu lasai, edo uste badezue, ba, bueno, informazio guztioan, ba, bueno, aztertu, nik azaldutako informazio guztian, zuen artean, begiratu, eta momentuz ez da, zalantzarik, ba, ez, edo, ba, kontaktua jarraitzia esan dudana. Asmoa da, batez ere, gure karlana hobetzea. Eta aprobetxatzea, ba, bueno, ba, besteok dakagun informazioa nun dagoen, nor dakan, eta guztiok
sarean lan egiten dugunez, ba, ba horrekin jarraitzea. Eta hori, ba, lan hori, ba, zentzu hortan ere, ba, hobetzea, komunikazio gure artean. Ni bai komentatu nahi nuen gauza bat. Bai, komentatu nahi nuen gauza bat, ze justu atxo bat arazan gaia, euskeleken inguruan, eta gauza da, bueno, suposatzen dut beste proiektuetan ere gertatzen dala gauza bera. Pues badauz material batzuk arrunta direnak eta betiko enpresetan erosial direnak, baina euskelekeko kotxe egiteko momentuan, pues diseinuan agertzen diren pieza berezi batzuk eta erosteko, pues badakizue arazoak egoten direla, ez? Fakturak, dependen ondan enpresa, interneten bidez dan, edo ez. Orduan, lankide batek komentatu zuen, jakinda gaur egongo ginela, pues ia teknikatik edo egin daiteke nolako, pues ez dakit, irten bideren bat emon horri, ez dakit. Guk aurkeztu aldu ditugu faktura guztiak edo gastu guztiak, baina erosteko momentuan errezago egoteko, oza, izateko, ez trabarik egoteko zentzu horretan. Hori komentatu nahi nuen. Vale, ba, ondo. Igual, imeltxo batean ere jarri pixka bat, eta, bueno, kasu batutan indezakeguna da, ba, kompra, igual, ba, gauza bat, denok erosi beharreko gauzak, adibidez, ba, saiatu, igual, kompra konjunta eta, ba, igual, ba, merkeago izateko, eta, bueno, zentzu hortan, ba, koordinatzen baldin magara, ba, hobeto. Hor, ba, ekite, haute, ba, gurpilekin egin dela, baina beste gauza batzukin egin daiteke, da, suposatzen dut, eraz, ba, zentzu hortan, bai, arazo gabe. Besterik han, bueno, ba, espero te bai balio gara izatea eta gaurko saio hau, hori, animatu danok bizka bat informazio hau partekatzera zuen mintegietan eta bueno, nik uste interesgarria izango litzatekeela ere, ba, gaurko saio hau berau grabatutako saio hau ba, lotura pasako dizuet eta nik uste ba, nire bilera batean ere, ba, beste hoki partekatzean ikuste ere, ba, oso interesgarria izan daitekeela, batez ere ba, guztien arteko koordinazioa eta informazio iturriak hobetzeko aldera batez ere. Ba, besterik, ez badago beste galderik, agur bat dan hori eta eskerrik asko zuen arretagatik eta kontaktuan jarraitzen dugu.